Iñaki, dagoeneko argitaratu ditugu ikastetxeantzako ikas unitateak, ze kontatu dezakezu horren gainean? Edizio honetan ere modu digitalean argitaratu ditugu unitate didaktikoak, aurreko bi edizioetan bezala, eta esango nuke oso modu errezean erabiltzeko moduko materiala dela sortu duguna. Hasierako horrian, webguneko hasierako horrian bertan, informazio orokorra eta argibideak izeneko atal bat dago, eta atal hortan sartuta aurkituko dute irakasle, ze iraupen daukan unitate didaktiko bakoitzak, ze prozedura jarraitu behar diren, eta esan bezala argibide guztiak. 4 unitate didaktiko sortu ditugu, eta aurtengo edizio honetan izenak ere jarri dizkiegu unitate horiei. Arro izenez topatuko dugu 3-6 urte bitarteko aurrentzako unitate didaktikoa, herri izenarekin 6-9 urte bitartekoena, horro deitu diogu 9 urtetik 12 urte bitartekoenari, eta azkenik korri unitatea da 12 urtetik 18 urte bitarteko ikasleentzat edo sortu duguna. Eta argibideak esan dut webgunean bertan topatuko dituztela, baina bai 2 puntu azpimarratu nahiko nituzkela. Azken finean material hau, jarduerak edo materialeko jarduerak urrunkera bat baduten arren, ez da material zurrun bat, eta nolabait nahieran erabiltzeko modukoa dela esango nuke. Hortaz, jarduera sueltoak ere aukeratu litezke eta horiek helaratu. Eta bestalde esango nuke ere, unitate hauen helburua bada euskararen erabilera sustatzea eta korrika ere pixka gehiago ezagutzea, eta uste dut hori ez dela soilik euskara irakasleen ardura, eta hortaz, jarduera desberdinak sortu ditugu ere, ikasgai desberdinetan lantzeko modukoak direnak, eta, komenigarria litzake, irakasleen arteko planifikazio txiki bat egitea ere materiala gelaratzen hasi aurretik. Berriz ere korrikako leloari referentzia eginez, arro herri hitz jolasak ere sortu ditugu eta aukorapiloak eta egiteko proposamen bat ere txertatu dugu. Aurreko edizioetako unitateen nahiko antzekoak direla esango nuke, baina berrikuntzak txertatu ditugu aurtengoan ere. Ze helburu dauka unitate didaktikoak, Iñaki, zertarako egiten da? Unitate didaktiko hauek ikastolen elkarteak sortzen ditu AEK-arekin batera Euskal Herri guztiko ikastetxe guztietara zabaltzeko. Eta azkenen finean material honen helburua korrika beraren helburu bera da, ez? Euskararen erabileran sakontzea, euskal kontzientzia sustatzea ere, eta noski korrika ezagutaraztea ere, bai. Música